Hizkuntzak ikastea eta eleaniztunak izatea ona izango da gure seme-alabentzat, baina aurrek hizkuntzak ondo ikas ditzaten oinarri garrantzitsuena erabilera da. Eskolaz kanpo zenbat eta euskara gehiago, hobe. Hizkuntza ondo ikasi, bizipenak izan eta hizkuntzarekin gozatzera begira. Argi dugu Euskal Herrian eskolak lan asko eta gainera oso ondo egin duela euskararen transmisioari dagokionez. Baina argi dugu ere bai eskolaren lana osatu beharra dagoela. Gure umeek kalkuluak egiten hasita eskolan urte natural baten beraien denboraren 15% baino ez dute pasatzen. Eta horrek mugatzen du ikastetxe baten barruan egin dezakegun lana. Horregaitik garrantzitsua da eta nazioarteko adituek ere beti azpimarratu izan dute, bigarren edo hirugarren hizkuntzak bereganatzeko ezinbestekoa dela ziurtatzea umeek beraien denboraren 30% ematea kontaktuan hizkuntza horretan, bai? Eta hori nola lortu dezakegu? Hori lortzen dugu eskolaz kanpo egiten dugun bizimoduan. Umeek adibidez, eskolaz kanpoko ekintza gero eta gehiago egiten dituzte, inguru atseginagoak izaten dira gehienetan beraientzako, gainera komunikazioa naturalagoa, ahozkoa, eta ari gara eskaintzen hizkuntza transmisioa, baina ari gara eskaintzen bizipen positiboak. Oso importantea da lotura horiek egitea, ez? Euskara izatea hizkuntza bat bebai disfrutatzeko, ondo pasatzeko, gustora egoteko, eta ez bakarrik liburuei, ikasketei edo azterketei lotuta. Eskolatik kanpora, gainera, jarduera antolatu asko daude, baina denbora libreagoa ere disfrutatzen dugu, familian, lagun artean eta bar. Eta garrantzitsua da ere denbora horretan euskara presente izatea. Eta horretarako euskaldunek normalean errezago dute, baina familia erdaldunetan ere ahalegin txiki bat eginda asko irabazi dezakegu. Adibidez, ikuskizunetara goazenean euskararen aldeko hautua egiten, parkean gaudenean guraso euskaldunei eskatuz gure umeekin euskeraz aritzeko, umei lagundu parkean euskeraz jolas dezaten, eta eskaini bebai liburuak, eskaini olako aisialdi oso bat, mundu oso bat dago euskeraz bizitzeko. Eta horrek asko laguntzen die umei euskera beste modu gertuago batean bizitzen. Gure kasuan euskaraz egiten dugu etxean eta bilatzen duguna da etxetik kanpo ere gure alabari euskara eskaintzea. Horretarako zer egiten dugu eskolaz kanpoko ekintzak euskaraz ematen saiatu. Euskeraz dagoenean euskerara jotzen dugu eta ez dagoenean elebidunetara. Arazoa ikusten duguna hor da gehienetan erderak irabazten duela. Gu etxean euskaraz aritzen gara, gure etxeko hizkuntza euskara da. Eta saiatzen gara umeak etxetik kanpo ere hizkuntza hori erabili dezan edo bizi dadin euskaraz, ez? Guk euskaraz bizi nahi dugu. Eta horretarako bilatzen ditugu arnasguneak etxetik kanpo beste inguru sozial bat sortzeko eta beste guraso, beste familia batzuekin ekintzak antolatzeko, mendi irteerak edo asteburutako irteerak ikastolako beste lagunekin eta horrelako arnasguneak sortzen. Bai, eta niri asko gustatzen zait telebistan ikustea guazen. Nik atletismo egiten dut eta ingles. Eta atletismon oso ondo pasatzen dut, baina batzuetan euskaraz hitz egiten dute eta gero bigarren azalpena erderaz egiten dute. Ni eskolen korrikan atera nintzen, nire lagun minarekin korrika, eta asko gustatu zitzaidan zeren geneukan Markel goazenekoa gure aurretikan furgoneta batean oihukatzen, eta kurtsoko guztiak zeuden denak lotuta sokekin, eta jaiontani, eta nire lagun minetan irronden lekukoa hiltzen, eta izan zen oso divertigarria.